Entzun ezazut herria, gelituen hauzegia. Hau ez, degu nahi, gura osasuna delako, hemendik entzate pasako. Hau ez, degu nahi, gelituen hauzegia, entzun ezazut herria. Etxate pasako, gure osasuna delako. Hau ez, degu nahi. Entzun ezazut herria, gelituen hauzegia. Hau ez, degu nahi. Gure osasuna delako, hemendik etxate pasako. Hau ez, degu nahi. Gelditu erauzegia, lehetun ezazut herria. Hau ez, degu nahi. Hemendik etxate pasako, gure osasuna delako. Hau ez, degu nahi. Entzun ezazut herria, gelditu erauzegia. Hau ez, degu nahi. Gure osasuna delako, hemendik etxate pasako. Hau ez, degu nahi. Gelditu erauzegia. Gaurko manifestaziorako deialdia Gipuzkoako 15 gizarte eragileek egina da. Herritarrok erraustegia gelditu, ozen aldarrikatzeko mobilizazio jendetsu batera deitu gintuzten. Eta lortu dugu. Hondakinak kudeatzeko erraustea ez den alternatibak badaudelako eta hala dela demostratu dugulako Gipuzkoako herri askotan. Gure aurrak gizartearen ongizatea eta etorkizuna babestu nahi ditugulako, zor diegulako. Osasuna eta errausketa ikerketa taldeko medikuk esan nahi ditugu ikusten dugula errausketa arriskutsua dela gure osasuneako. Hay modos más saludables de gestionar los residuos eta, bueno, azken finean gure esku dagola erraustegia behar ez izatea. Horregatik esaten dugu erraustegia gelditu. Langileok ere erraustegiaz erabakitzeko eskubidea dugulako. Diru publikoaren privatizazioagatik, banku eta enpresa handien eskuetan geratzen delako, gizarte politiken kaltetan. Alternatiba badago, hondakinen kudeaketa iraunkorra, zero zabor helburuarekin. Oraindik garaiz gabiltza erraustegia gelditzeko. Ustelen mesedetara negozio zikina egin eta haien poltsikoak betetzeko soilik eraiki nahi dutelako. Ainoain Txarrandieta eta Iñarki Errazkinen kontra, Asensio eta Olano eta hauekin izaten ari diren jarrera lotsagarriagatik, herritarrontzat kaltegarri den erraustegi bat gelditzea inoiz ez delako delitu izango. Iñaki eta Ainoa dena garelako eta orain behai eizor diegulako erraustegia gelditu. Badaude soluzioak hondakinen kudeak eta arduratsu eta iraunkorrentzako. Konponbide hobeagoak dira gainera. Bai ikuspegi ekonomiko batetik begiratuta, bai ingurumen edo osasun ikuspegitik begiratuta ere. Argi eta garbi geratu da, arrazoiak ez direla falta. Asko eta anitzak baitira. Baina bada arrazoi bat, gizarte osoak bat egin dezakeguna, eta hoxe da. Mai gainean, aukera guztiak jarri behar direlako. Agintean daudenak herritarron nahiak kontuan izan behar dutelako. Eta inposaketarik ez dugulako onartzen, erraustegiak gelditu, orain. Kontratua, eten.